Arkaitzek 16 urte daramatza guztira kartzelan, orain Logroñoko kartzelan dago, baina orain dela gutxi arte Bilenan, Alicanten egon da, hor pasadu bere kondenako zati handiena. Gure kasuan 4 urteko alaba eta 9 hilabeteko semea dauzkagu, guztiz lekuz kanpo dago bere garaian eta baita gaur egun ere bizikidetzaz eta elkar bizitzaz hainbeste hitz egiten den garai hauetan. Azken finean bizitza guztia kartzelan pasatzeaz hitz egiten ari gara. 28 urterekin atxilotu zuten Arkaitz eta zer suposatzen da 78 urterekin aterako dela kalera? Bueno, argi dago honekin ahalik eta arinen amaitu beharra dagoela.